Unibertsitatera sartu eta 4 urteko ingenieritza gradua egin nahi duzu. Ondoren, urte terdiko master bat aterako duzu. Guztira, 5 urte eta erdi, ezta? Baina, urte oso bat aurreztu alduzula esaten badizugu? Tentagarria, ezta? Ezagutu PARS, zure ikasketa akademikoak denbora laburragoan egiteko aukera paregabea. Ingenieritza gradua eta unibertsitate masterra 4,5 urtetan lortzeko bidea eskaintzen dizu, zure ibilbidea ikasturte bat laburtuz. Ohiko ibilbidea aukeratzen baduzu, ingenieritza gradua 4 urtetan egingo duzu, eta unibertsitate masterra 1,5 urtetan. Guztira, 5,5 urte. PARS programarekin urte bat aurreztuko duzu. Bai, urte bat. Nola? Graduko 2. eta 3. ikasturteetan, ohiko ikasgaiez gain, ikasgai gehigarri batzuk egin beharko dituzu. 15 ECTS. Hori bai, online, zure erritmora, nahieran. 4. ikasturtean, graduko eta masterreko ikasgaiak uztartzen dira. Eta 5. masterreko azken kurtso egingo zenuke. PARS programan izena emateko 2 momentu daude. Graduko lehen ikasturtea amaieran eman dezakezu izena. 2. ikasturtea, PARS programarekin hasteko. 4. mailan ere bat egin dezakezu PARS programarekin. Hori bai, 4,5 urtean atera beharrean, 5 urtetan aterako dituzu gradua eta masterra. Zure bidea diseinatzeko garaia da. PARS, gradu eta master bateratua, 4,5 urtetan. Prestakuntza sendoa, denbora optimizatuz. Aurrera egin, zure etorkizunarekin.